Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik. Gracias por recibir pues nuestra convocatoria y venir aquí el día de hoy. Bueno, egingo dugu aurkezpen txanda bat, lehenik, pixka bat Eusko Ikaskuntzaren geroa elkarrekin prozesua esplikatzeko eta gaurko foroa ba nun kokatzen den azaltzeko. Bai, bueno, baita ere komentatzen dut gaurko saioa ponentziak eta grabatuak izango direla, gero ikusgai izango dituzuela, baina gero lantaldeetan eta mailetan gaudenean soilik irudi batzuk hartuko dira, eh? Ez da grabatuko. Norbaitek horrekin arazori baldin baduka esan zazue. Bueno, orduan sarrera emango dio Xabier Alkortari. Xabier Alkorta da 18. kongresuko geroa elkarrekin lelopean daukagun Mendeurreneko 18. kongresuko presidentea. Ondoren hitz egingo du Angel Toña. Angel Toña da sozioekonomia arloan Eusko Ikaskuntzan zuzendari zientifikoa. Eta bukatzeko hitz egingo du Imanol Esnaolak, sarrera txanda hau bukatzeko. Bera da lurralde estrategiak eta jasangarritasuna gai honetan aholkulari eta lantaldean lanean ari dena. Horretaz gain, lantalde zabalago bat daukagu, gaur ikusiko dituzue moderatzaileak, enotartzaileak eta bar, hoiei guztiei ere eskerrak eman martzaizkie. Eta besterik gabe, ba, Xabierri hitza. Bueno, nik ere eskerrak azteko arrateri, lan guztionengatik eta laguntzen ari zaigulako bide guztionetan. Bizkaiko diputazioari eta bea zeri berriro hain eskuzabale usten digutako hemen aukera leku honetan lan egiteko. Eta gaurko gaiakin hain lotua dagoenez, aipatu nahi nuke baita ere IOB-tik jasotzen ari geran laguntza, zeren jasangarritasunaren inguruan ba, gaur gaiak alkartzen gaitun gai honek ere bai ba, bere biziko laguntza jasota gaudelako. Barkatuko nazute bizkate prozesu guztia ezagutzen dezutenak, baina batez ere zuzendu nahi dut lehenengo hitzauek gaur gurekin lehenengo aldiz alkartzen zeratenei. Zeren deituak izan zerate gaur egun hemen ariketa bat egitea, gai baten inguruan, eta nahiko nuke saiatuko naiz behintzat labur-labur pixkat kontestuan jartzen. Gaian inguruan eta gure prozesuari jarraipena emana ze puntuan gauden momentu honetan. 2014-2015 bitartean Eusko Ikaskuntzak prozesu bat ireki zuen. Modu zabal batean 200 eta piko pertsona parte hartu genuen momentu horretan eta galdera nagusia zera zen. Gure ikuspuntutik eta denen ikuspuntutik zeintzuk ziren Euskal Herria zituen erronka nagusienak eta bigarrengo galdera horrei lotuta ze eremu edo ze gai izan beharko luketen Eusko Ikaskuntzak bereziki aztertu eta landu behar zituenak. Prozesu horren ondoren bost eremu, bost gai zabal potolo aukeratu zian. Lehenengoa, etorkizuna irudikatuz, gure irakurketa konkretu batetik, baina etorkizuna irudikatuz, bigarrena izan zen euskararen estenaioak elkarrekin eraikitzen, hirugarrena gizartea kultura, gizarte aniz baten barruan, laugarrena gobernantza demokratikoa eta nola kokatu Euskal Herria Europan, bi estadutan eta barrura begira gobernantza demokratikoa, eta bosgarrena gaur alkartzen gaituena garapen sozioekonomikoa. Bakoitzak beste bat, bi edo hiru lerro nagusietan erdibitzen da edo zabaltzen da. Ez ditut danak hemen errepasatuko, azkenean 12 lerro dira, baina garapen sozioekonomikoari lotuta hiru lerro. Hiru lerro horiek dira, bata, kan aukera, azkenean aukera bat egin behar da, ez? Eta lehenengo lerroa izan zen, oda, ongizatearen etorkizuna, gizarte ongizatea eta gizartearen etorkizuna, inklusibidadea batez ere horren barne, aztergai. Bigarrena gaur alkartzen gaituena, zera da, lurraldearen garapena eta jasangarritasuna, eta
Hirugarrengo gaia da enpresa ereduak eta harreman laboralak. Hiru gai hoiek, hiru lerro hoiek aukeratuak izan dira. Eta hoiekin daramagu bi urte lanean. Bost egitasmo hauek eta 12 lerro hauek kudeatzeko batez ere pixkat baliagarria bezala ditugu talde batzuk eta pertsona konkretu batzuk. Egitasmo bakoitzak dauka zuzendari zientifiko bat, gaur hone, gai honek hemen alkartzen gaituenak Angel Toña, gero entzungo dezuten pertsona, ondo ezaguna da. Gero barruko kudeatzailea Arrate daukagu, Eusko Ikaskuntzako zuzendariko taldeko pertsona bat. Daukagu talde eragile bat eta gero lehen aipatu da hiru lerro hoietan pertsona konkretu bat arduradun bat. Gaur hemen alkartze gaituen Imano Esnaola da eta gero bea izango du hitza. Tomas Arrieta da harreman laboralak eta enpresa ereduak zuzentzen duena eta lehengo igandian hemen izan genduen bileran Joseba Azala Kain da ongizatearen inguruan doko. Bueno, hori pixka bat kudeaketan aldetik. Horrela, hori errepikatzen dugu beste egitasmoetan eta beste lerroetan, eta badaukagu zuzendari zientifiko bat, nun alkartzen ditugun, o alkartzen geren guztiak. Bueno, hori pixka bat kudeaketan aldetik. Eta orain arte zer egin dugu, eta kongresuari begira, ze agenda daukagu. Azkeneko bi urte hauetan, saiatu gera, mintegi eta prozesu parte hartzaile batzuen bitartez, gure ganatzen batez ere aditu, gai bakoitzaren aditu eta arituen ahotza eta esperientzia jasotzen. Hori jaso dugu liburu berde potolo baten. Liburu berde hori datorren aste artean prentzaurreko baten azalduaraziko dugu eta zabalduko dugu. Guk ez dakoagu egiaren jabetasuna noski eta alkartu ditugu ahotsak hor jasoak dira. Horrein honi iritsi gera, bi urte eta piko, bi urte iterri lanen ondoren. Ta orain, zertan ari gera. Erantzi diogu, orain arte egindakoari, herritar mailaren ahotsa. Hortarako egin ditugu, egitasmo bakoitzaren inguruan, mai inguru bat. Hemen egin genuen baita ere Bilbo, garapen sozioekonomikoei lotutakoak. Ta hortikan jasotzen dira bizka bat, hor parte hartu duten pertsonak, ze utzune ikusten dituzten edo ze galdera erantziko ziotekeen orain arte egindako guztiari. Hori debai bukatu dugu. Ta orain daukagu gizarte foroak. Azkenean, lehen aipatu dedan 12 lerroietatik batzuk alkartzen dira, eta azkenean 7 gizarte foro egingo ditugu. Lehenengo egunean, lehenengo astean izan dugu hemen lehenengoa, gaur da bigarrena. Zein da gizarte foro hauen eginkizuna edo bete beharra, gure ustez, prozesu honetan. Eta da, orain arte egindan ibilbidea ikusi, batez ere liburu berdean eta jasotzen diran laburpenetan irudikatzen dena, hoiei erantzita gero herritarren nahiak edo galderak, mahai gainean jarri, eta ia gai garen, eta hori da bizkate momentu honetan Eusko Ikaskuntzaren erronka nagusienetako bat, da, aditu, gizarte eratu, eta instituzioak, gai horren inguruan ardura duten instituzioak, mai batean jartzen. Eta, ia gai geren, danen artean, konsensu, dalako konsensu edo zoro komun bat lortzen, pixkate, etorkizunari begira, ez denaioak irudikatu, eta agenda partekatu bat gauzatzen. Hori da egin behar dugun lana. Eta horrekin iritsi nahi dugu kongresuari begira, eta honekin bukatuko ez bizkate lehenengo azalpen hau, kongresuari begira iritsi nahi dugu liburu zuriakin. Horrein liburu berdea daukagu, eta liburu zurira iristeko behar ditugu batez ere orain gizarte fororetan jasotzen ditugun puntuak eta hortik ateratzen diren emaitzak jasotzen. Bueno, eta ja gai bat bizkatu honekin bukatzeko.
Lehenengo momentutik beste gai batzuk bai, bizkate pluridisziplinaridadea, lurraldetasuna, bizkate Euskal Herri osoko ikuspegitik ikusi egin dugu. Horratikan kongresuari begira baita ere, ezohikoa denez, kongresua, mende aurrenaren kongresua denez, ba, saiatu gera hasieratikan, naiz eta lurralde guztien, Euskal Herriko lurralde guztien ahotsa babestu, ekoizpena edo eta gero kongresuari begira de bai, nun azaldu egitasmo bakoitza lurralde bakoitzari lotzen. Etorkizuna irudikatuz iparraldeari lotu diogu, eta Baionan azalduko dugu kongresuan, euskararena Arabari eta Gasteizen azalduko dugu, datak hor daude de bai, badituzue dokumentazioan edo bestela web horrian. Anistasuna, gizarte eta kultura Iruñan egingo dugu, garapen sozioekonomikoa Bizkaian Bilbon, gobernantza demokratikoa Gipuzkoan eta guztiarren emaitzarekin Baionan jasotzen bali madira bizkate erronka eta galderak, egindako lanaren ondoren eta kongresuan egiten ditugun lanaren ondoren guzti horrekin eta liburu zuriakin kongresuru bukaerara itxi nahi dugu Oñatin azaroaren 23an. Eta 24an borobiltzeko mende aurrena ospatuko dugu. Taneraldi bizka bat hori bizka kontestuan jarri nahi nuen bestela gaurko ariketa hori bizkate igual referentzien falta izango zen duten. Da guaina konkretuago Angele komentatuko digu. Bost egitasmoaiaren bizkate baten garapen sozioekonomikoaren edukiak. Mila esker. Bueno, nik sozioekonomia egiten ari garen lana azalduko dotzuet. Eta hemen dako azue zer egin dugun oin arte, on momentu arte. A ver, lo que hemos hecho es hacer un libro verde que, como ha dicho Xavier, presentaremos la semana que viene, el día 22. El nuestro es verdad que estaba terminado, pero bueno, ha habido que conjugar todo lo que hemos hecho, descriptivo de la situación que nosotros hemos encontrado con interdisciplinaridad, también con diversas puntos de vista, pero y sobre todo con muchas aportaciones y muy diversas y muy expertas aportaciones. Con eso, partiendo de un contexto de retos, de crisis ecológica, de situación demográfica, de envejecimiento, de migraciones, de desigualdades sociales y territoriales, de la situación en las eras de la transformación del 4.0, de la sociedad del conocimiento, las encontramos. De las nuevas oportunidades que se nos abren, también es verdad que con la Euroregión de Aquitania, Euskadi y Navarra, que ahora podemos trabajar mejor que antes. A partir de ahí, nosotros lo que hemos querido desarrollar a partir de ese contexto es, siguiendo con el libro descriptivo, primero, bueno, pues un modelo de bienestar que tenemos un sistema de garantía de ingresos, es verdad que tenemos ciertos niveles de precariedad menores que en otros lugares, desde luego del Estado, pero similares a muchos lugares de Europa y de los mejores, pero ahí están movilidad social, empleo y dependencia como cuestiones básicas de nuestro modelo de bienestar. Y el tema que vamos a tratar hoy, que después Imanol Esnaola desarrollará, el tema de las estrategias territoriales y de su sostenibilidad, las estrategias de especialización, los equilibrios y los desequilibrios territoriales que tenemos en todo Baskonia, la urbanización versus las zonas rurales, los espacios de proximidad, las nuevas culturas en relación con este mundo. Y en otro tercer arlo batean, en otro área, la estructura económica más propiamente dicha, el modelo de empresa, las relaciones laborales, las nuevas economías, partiendo de la situación del paro que tenemos, de la estructura productiva que tenemos, del peso industrial, del tamaño de nuestras empresas, bueno, tenéis. Pero también es verdad que no partimos de cero, y casi termino con esto para darle la palabra a Imanol Esnaola, es porque creemos y hemos identificado como palancas y fortalezas unas cuantas puntos que aparecen ahí simplemente señalados y que aparecerán más recogidos en el libro verde. Tenemos unas políticas públicas aceptables, siempre mejorables, unas estrategias de especialización desarrolladas desde hace mucho tiempo, fuimos de los primeros en hacerlo. Tenemos
unas ciertas políticas de crecimiento y distribución que después de la crisis esperemos que en crecimiento ya están dando frutos y en distribución también los den. Afortunadamente gozamos de una política fiscal cuasi soberana con nuestro concierto económico, de un sistema financiero sólido y que hubiese sido más sólido si nos hubiesen dejado gestionar nuestras cajas de ahorros, y de un sistema social, de protección social y de políticas sociales que, del que no podemos renunciar y no renunciamos. También creemos contar con unos valores de cohesión, de iniciativa, de tradición de Ausolán y cooperativa, de identidad, de laicismo y de religiosidad. Los dos juntos hemos sido un pueblo fededun euskaldun, pero también hemos sabido ser laicos en este mundo y adaptarnos a este mundo. Tenemos una economía social potente, ciertamente, y eso significa que tenemos compromiso con las personas, que tenemos en muchas de, algunas de nuestras empresas, gestión democrática, participación, no en todas, una cierta solidaridad intergeneracional, como, repito, como algunos valores. Tratamos de buscar consensos frente a los conflictos, aunque lo reconocemos. Creemos tener redes familiares y de solidaridad potentes y un amplio tejido de organizaciones sociales que, desde luego, en el foro anterior sobre bienestar social estuvieron muy presentes. Y termino simplemente llamando también fortaleza y valor a nuestros niveles de cooperación entre empresas, a nuestros niveles de cooperación público-privada pública, a la cooperación interinstitucional, a la colaboración universidad-empresa y a la colaboración también con la administración y con la sociedad civil. Ta hori esan da gero, nik usten dut, hemendik aurrera Imanoli emango dutzat hitza, berak jarraitzeko ia zelan izango dan gaurko eguna, eta eskerrak benetan bihotzez Eusko Ikaskuntzan partez zuek gaurko arratsaldea gure artean egoteagatik. Arratsaldeon, Imanol Esnaola naiz, niri egokituko zait lantaldearen izenean hitz egitea. Xabierrek hitz egin du, baina lantaldean Angel Toña, Tomas Arrieta, Joseba Zalakain, eta gero talde zabal bat ari gara parte hartzen. Gaurkoa da lurraldea, lurralde estrategiak eta jasangarritasuna. Eta egia da, lurraldea hitz egiterakoan, kongresuan hasieratik dago presente lantalde guztietan. Kulturan eta hizkuntzan eta identitatean dabiltzanak lurraldea hartu dute. Ekonomian dabiltzanok lurraldea aipatu dugu. Beraz, lurraldea presente dago eta guk nolabait ere lantalde honetan heldu diogu gaiari ikuspegi ekonomiko produktibo batetik. Egia da, lurraldea oso multidisziplinarra da. Sarreran bertan ere, Rosamiren Pagolarekin, hizketan, esate baterako, aipatzen genio, filologo guztiek dakite lurraldea zerbait, eta Euskal Herria dialektologoz beteta dago, deno dakigu dialektologia zerbait, ezta? Linguistikarekin pasatzen dena, pasatzen da, neurri batean ere, ekonomiarekin. Enpresa mundutik ari denak estrategia bat behar du, mugikortasunean era batera nahi duenak beste bat behar du, eta beraz oso ikuspegi poliedrikoa duen zerbait da lurraldearena. Beraz, lurraldea personen bizilekoa da, lurraldea jarduera ekonomikoaren eremua da, elikagaiak ekoizteko eremua da, mugikortasun eta inteligentzia nodoen eremua da, eta lurraldea ere bada zaindu beharreko ondare bat. Gainera, gure lurraldeari begira jartzen bagara, lurraldeak badu kokapen geoestrategiko bat. Europan, Atlantikoaren egian, Paris, Algeciras ardatzean gaude, bete-betean, azkeneko milaka urtetan. Gainera, lurraldeak baditu anistasun endogenoak, eta lurralde batzuk tradizio haundiak dituzte, ze esango dunik, Nafarroako hegoaldea, adibidez, barazkien produkzioarekin lotzen baldin badugu, edo Kantauriko kostaldea lotzen badugu metalgintzarekin azken hamarkadetan. Gainera, Euskal Herria lurralde administratiboki, gainera oso zatitutako lurraldea da, eta kooperazio estrategien beharrean bada. Ez da, beraz, lurraldea gauza asko izan daiteke. Eta nolabait ere, denok lurraldeaz iritzia dugunez, denoi dagokigu lurraldean zer behar dugun esatea eta adostea. Eta beraz, horri esan da, esan behar dut, bat, Liburu Berdea aipatu du lehen Xabier Alkortak, Liburu Berdean alegindu gara karga ekologikoak, historia ekonomikoa, humanoa, demografikoa, hori guztia jasotzen.
eta hori liburu berdeak ekarriko du, eta gaur ona ekarri ditugun orientazioak, lau galderak ere badira, aurreko hilabetetan egin ditugun herritarren foroetan lurraldearen gaian atera diren elementu nagusiak biltzen dituztenak. Lau galdera daude, eta nolabait ere lau galdera horietan saiatu gara herritarren foroan agertu diren kezkak zuei planteatzen, foro sozial moduan. Eta beraz, lau ardatz hartu ditugu, ezta? Hiriak lurraldean, landagunea lurraldean, tokiko estrategia ekonomikoak eta azkenik ekonomia zirkularra. Ikusten duzuen bezala oso lotua produkzioari, oso lotua nolabait ere esan dezagun lurraldean bizimodua izateari, eta ez behar bada, eta gero horri gehitu diogu iraunkortasunaren faktorea galderetan ikusi duzuen bezala. Hain zuzen ere, 21. mendean egonda oso presente izan behar dugulako, eta hori da pixka bat Eusko Ikaskuntzak eskaini nahi duen aurrengo urtei begira, ikuspegi prospektiboa. Zer dator eta zer nahi dugu gure komunidadearentzat? Eta horregatik, esaten nuena, ez, asko beratu diogu ekonomiari, enpleguari, ongizateari, eta gehitu diogu oreka, iraunkortasuna, eta nolabait ere, naturarekiko lotutako guztia. Eta horretarako, lau islari izango ditugu gaur, lau izan zitezkeen sei eta izan zitezkeen bi. Lau hautatu ditugu denboraren barruan sartzeko, bata Ainara Basurko da, gaur gainera etxe honek Beazek hartzen gaituenez, Beazeko zuzendari, aurretik ere Azaro Fundazioa Lea Artibain lan bikaina egina, tokiko ekonomia, enpresa eta eragileen arteko sustapenean, esperientzia handikoa ez bakarrik ekonomiaren arlo produktiboa, baita ere nekazaritza eta lehen sektoreko produktuei garai berri bat ematen. Michel Beroko Irigoin ere gurekin dugu, Michel Beroko Irigoin bere buru aurkeztuko du, baina bera ere LB, Laborantza Ganbara, Frantziako Nekazaritza Sindikatuetako buru, Konfederazioan Paisanen buru, eta Europako Nekazari Sindikatuen zuzendaritzako kide izana. Horrekin batera, Alfonso Martínez Zeharra, Bilbao Metropoli 2030, eta horrekin batera mundu mailan hirien etorkizunaz gogoeta egiten foro garrantzitsuetan dagoen persona, ezin egokiagoa ere azaltzeko nondik doan une honetan hirien eta lurraldearen gaineko gogoeta mundu mailan. Eta hoiekin guztiekin batera Iñigo Ruiz de Apodaca orkestrako ikerlari izan zena, gure lantaldean parte hartu zuen hasieratik, eta eginkizun laboralak profesionalak medio gaur egun ekonomia zirkularreko proiektuetan dabilena kafen baitan, ezta? Beraz, lau izlari. Eta hori esan aurretik, ohar pare bat, oraintxe bertan Ainara Basurko hartuko du hitza, baina gaur Michel Beroko Irigoinek beste konpromisu batzu medio ez zuen gurekin izaterik, eta bideoan ikusiko dugu bere bideoan ikusiko dugu bere azalpena. Segidan, Alfonsok jarraituko dio. Eta hori esan da beraz, Ainara, zurea da txanda. Eskerrik asko, Eusko Ikaskuntzari, gonbidapenagatik, hemen parte hartzeko. Eta baita ere, lehenengo eta behin, ongi etorriak Beazera. Guretzako, Beazentzako, plazer handi bada. Eusko Ikaskuntzak leku hau, aukeratzea, hain garrantzitsuak iruditzen zaizkigun hausnarketak egiteko, oraingo eta hurrengo urteetara begira. Ez dakizuen ontzako, Beaz da Bizkaiko Foru Aldundiko enpresa publiko bat. Bizkaiko Foru Aldundiaren barruan, ekonomia eta lurralde garapen zaileko enpresa bat. Eta gure misioa da, Bizkaia osoan enpresa berrien sorrera sustatzea, eta baita ere bertako enpresa zarearen lehiakortasunean eragitea. Hori da gure misioa. Hori esan da, eta berriro ere eskerrak eman da antolatzailei, sartuko naiz pixkat gaian. Eusko Ikaskuntzak daukan bizioa Euskal Herriarena integrala da, baina adibide bezala edo fokoa ipintzearen edo nire argumentazioari Bizkaia jarriko dut adibide bezala, edo adibide bezala erakusteko edo ikusteko behintzat nola ari garen gu lantzen guztiz beharrezkoa ikusten duguna. Hau da, lurralde osoaren oreka.
industria eta eskualdeen garapenaren ikuspuntutik. Titulu hori trasladatu zitzaidan, Eusko Ikaskuntzatik, 15 minututan lantzeko, industria eta eskualdeen eta industria guneen garapena. Eta bueno, pixkat horren inguruan ditugun ideiak zuekin konpartitzeko eta eztabaidatzeko, zen nik uste dut hemen, bueno, ikasketa prozesua dela, hau denontzako, Bizkaia, ipiniko dut apur bat platerean edo adibide gisa. Hori esan da, ez dut emango daturik industria non dagoen garatuago, ze eskualde den industrialena, edo ez dut uste gainera hori denik gaurko mezua. Gaurko mezua gehiago da azpimarratzea, zergaitik den garrantzitsua ekilibrioa edo oreka, eta nola lan egin daitekeen horren inguruan, edo behintzat horrela planteatu dut. Orduan, zer esango dugu? Bizkaia, dano dakiguna, ez da, Gipuzkoa bezala, eta Araba bezala, eta Lapurdi bezala, eta besteak bezala, anitza, eta oso heterogeneoa. Oso desberdina, gauza dutan oso berdintzua, baina beste askotan da batez ere jarduera ekonomikoi dagokionez, tipologia, sektoreak, tamainak, volumenak eta bar, oso heterogeneoa. Baina, leku danetan, bai Mungialdean, bai Lehartibain, bai Enkarterrietan, eta bai Txorierrin, denetan bilatzen dena da bertan bizi direnen ongizatea. Eta hori da euki behar dena kontutan gauza guztien gainetik. Eta horrek esan nahi du jarduera ekonomikoak egon behar direla. Benetan jarduera ekonomikoen inguruan ekosistemak garatzen direlako, ezagutza garatzen delako, zerbitzuak garatzen direlako eta guzti horre posible egiten duelako guztion ongizatea. Orduan hortik abiatuz horren ingur hori kontutan hartuta da topatu behar dugun ekilibrioa. Hau da, tokian tokiko ezaugarriak kontutan hartuta, bertako jarduera ekonomikoen indarguneak zeintzu diren kontutan hartuta, nola lan egin oreka bat lortzeko programa eta politika ekonomikoen implantazioan. Hola, orduan, hemen daukazu iruditxo bat, 2014 urtean, orkestraren laguntzarekin, urteak, hemen daudak ikusit ditut baita ere orkestrakoak, Susana eta bar, eurekin lanean gabiltza eta eura dira gure aholkulariak nola enfokatu lurraldearen lehiakortasuna, ez da. Eta 2014 eurakin dako azterketa batean, mamapatxo hori agertu zen, ez da, urdinez, agertzen dira zona oso industrialak, edo industria gailentzen diren herriak. Horiz agertzen dira zerbitzu munduan gailentzen direnak. Eta berdez, bario pintoak. Ez, detodo un poco eta ezerrez argi agertzen direnak. Ez dakizuek, baina guretzako mapau nekin lanean astea oso zaila zen. Bale, datuak ditugu, eta daukigu PIB-an aportazioa sektore bakoitza, zenbat enpresa, ez dakizer, behin nola lan egin behar dugu eskualde bakoitzaren errealitatea kontutan hartuta. Zeguk amesten duguna da Bizkaia orekan, Bizkaia orekatu bat. Tokian tokiko ezaugarriak kontutan hartzen dituena, baina denetan ekintzailetza ikusi dezakeguna. Hau da, jarduera berriak sortzen eta desagertzen, berritzen, enpresa barruetan edo berriak bere kabuz izaten. Ikusi nahi dugu eskualde guztietan daukan industria bere indargunetan oinarritua geroz eta lehiakorragoa izaten. Azten, internazionalizatzen, langileen ongizatean eragiten. Ikusi nahi dugu baita ere talentua, lurralde bakoitzean euren ezaugarrien arabera ezagutza bat garatzen, talentu bat garatzen, formazio zentroak eta bar azten. Eta ikusi nahi dugu lurralde bakoitza bere ezaugarriekin, bere lokalismotik, baina munduari konektatuta. Hori da nahi duguna lortu, ezta? Orduan, horrekin, gu bost gakotan edo bost puntutan hasi ginen lanean, ez, esan dakigun, legislatura honen hasi eran, ez, hor daude. Eta lehengoa da esatea, prozesu baten aurrean gaudela. Lurraldearen oreka ez da proiektu bat. Zer egingo dugu, ez? Enkarterrin baseo zer ondo egiteko, edo Lehartibain, edo Txorierrin, ez. Lehengo puntua da esatea, prozesu baten aurrean eta aldaketa baten, jarrera aldaketa baten aurrean abiatzen gara, oreka horren bila gabiltzan enean. Bi,
lehiakortasun marko bat behar dugu. Hau da, zerren inguruan lan egin behar dugu, akotatu egin behar da ere bai. Bueno, gauza asko egin daitezke industria eta eskualden garapenaz dihardugunean, baina markatu dezagun lan esparru edo lan marko bat, lehiakortasun marko bat deitu dioguna. Hiru, tokiko eragileekin lan egin behar dugu. Nork ezagutzen du hobeto lurralde bat bertan daudenak baino? Bertan dauden alkateak, bertan dauden garapen agentziak, bertan dauden formazio zentroak, bertan dauden ikerkuntza zentroa, bertako enpresak, bertako personak. Topatu ditzagun eragile horiek eta eurekin konfiantza giro batean hasi gaitezen lanean. Lau, lan egite horretan izan gaitezen, bueno, belarriak zabalik, entzun dezagun eta markatu ditzagun eurekin batera epe luzerako edo epe ertainerako helburuak. Baina, eta bosgarrena da, hasi gaitezen lanean. Hau da, ez gaitezen galdu ere planak eta osnarketak eta osnarketak egiten, proiektuak edo zereginak markatu ditzagun ahalik eta arinen eta hasi gaitezen lanean. Bideak berak erakutsiko digulako zein izan daitekeen lan egiteko modurik onena. Orduan, lehengo ideia barneratzen duguna da oreka topatu behar dugula, oreka ulertzen dugu termino hauetan, eta bigarren ideia nagusia tokian tokiko errealitatea ezagutu behar dugula eta errealitate hori bertakoekin lan eginez lortu behar dela. Lehiakortasun markoa esan dudanean, berriro ere orkestraren laguntzarekin, marko baten aldeko apustu egin dugu. Hor kuadrotxo horretan ikusten dituzue hiru nivel bezala, ezta? Goian jartzen du emaitzen adierazleak. Bueno, dira azken batean egiten den lanaren azken emaitza nagusiak, ezta? Benetan bizikalitatea neurtzen duten hoiek eta azkundea. Baita ere, izan ditzakegu horizontean, beste adierazle importante batzuk, lortu nahi ditugunak, produktibitatea, berrikuntza maila, baina hauengan lan egitea oso zaila da, hoe dira emaitzak. Orduan, guk fokoa jartzen dugu hemen. Hemen. Ikuspuntu orokatu horrekin, eta oreka horren bila, eta tokiko eragileekin lanean, apustu egin dugu hiru esparrutan lan egiteko. Bata da enpresak. Enpresekin eta enpresen konportamenduan eragiten. Hori posible da. Lagundu alzaie enpresai, euren azterketatik abiatuz, produktuetan, zerbitzuetan berritzen, nazioartekotzen, kooperatzen, proiektu berriak definitzen, talentua garatzen, gauza asko egin daitezke enpresaz enpresa eurekin lanean eta euren realitatera egokituta. Beste esparrua da espezializazioa. Ikusi dezagun, eskualde bakoitza zertan denona, zer sektore dauka nagusiki, ze tipotako enpresa traktoreak dituen, ze sektore gailentzen den, aprobetxatu ditzagun, indargune horiek, eraikitakotik errezagoa da beti gehiago egitea. Eta, horren gain egin dezagun lana, eta hirugarrena da, enpresaren inguruan dauden azpiegiturak. Hau da, pentsatzen dugu eragin daitekela enpresengan, enpresen konportamenduan, espezializazioan eta enpresen inguruko baliabidetan. Zer nahi da esan honekin? Enpresek ere ondo funtzionatu dezaten eta euren aktibitateak aurrera egin dezan minimoki behar dute lur industrial egoki bat, poligono industrialak ondo kudeatuta daudenak, banda zabala, hau da, oinarrizko azpiegiturak. Orduan, gure lehiakortasun markoa eskualdeko eragile guztiekin lan egiterako horretan finkatzen dugu hiru esparru horietan. Nola lan egin dezakegu enpresegen konportamenduan, espezializazioan, nola indartu dezakegun tokian tokiko indargune horiek, eta nola eragin baita ere lurraldearen edo enpresa ehunak behar dituen azpiegitura guzti horietan. Lau zatitan egin dugu Bizkaia. Igual ez dago ondo. Igual hemendik bi urtera berriro reeditatzen dugu jardunaldi hau, etortzen naiz kontatzera nola doan prozesu hau, eta esaten ditu, ez orain sei ditugu. Edo hiru ditugu. Azkenean, hori da uste dute importantea dena. Momentuz, laurekin hasi gara lanean, eta lau hoiekin, hor daude zailkatuta komarka guztiak, denak, hartu ditugu kontutan, eragile guztiak daude parte hartuta, eta markatu ditugu bi helburu.
Eta hau da, uste dute importantea. Eta lehengo helburua da, hor jartzen duen bezala, tokian tokiko realitatea hobeto ezagutu eragile hoiekin batera. Zertarako, bat, ezagutu dezaten eskualdez gaindi dauden programak eta politikak ze eratara eragin dezaketen euren territorioan eta beraz edapenean lagundu, bai batez ere eurei entzun eta dauden ba, eskualdez gaindi dauden programen eta politiken egokitzapena bideratzeko. Eta bigarrena, baita ere, gure partetik konpromisoa, nola egin dezakegu tokian tokiko eragile hoien posizionamendua indartzeko. Nola egin dezakegu agente hoiek indartzuagoak egunerokotasunean lan egin dezaten tokian tokiko errealitate ekonomikoarekin. Eta bueno, guzti horretarako gobernantza eredu bat markatu dugu, ikusten den bezala, zonalde bakoitzean lantalde bat osatuz non eskualde guztiak ordezkatuta egongo diren, eta baita ere ba, aldundi mailako eragileekin lan egiteko, eta helburua izanik aztertzea zer gertatzen den eta hortik erronka konkretuak markatzea. Denborarekin ez dauka denborarik, orduan harin-harin, ba betxu, irudiak bakarrik, ez? Aztertu ditugu eskualde guztietako sektoreak, no, marrazkiak dira, Ba ze sektore dan indartzuena, enpresa kopurua, bataz beste enpresa kopuru hoietan, bueno, ba zenbat lanpostu dauden, bueno, joan gara aztertzen manamana, da baita ere neurtu dugu azken urteetan adibidez aldundiak martxan jarri dituen diru laguntza programa guztietak zenbat heldu diren leku bakoitzera. Ez, ba, benetan autokritika egiteko gure estrategia orekatua izan den edo ez horretan. Eta ikusteko benetan, ba, bueno, ba, iparraldeko zonaldera zenbat diru joan den, zenbat enpresetara eta zer egiten, eta beste batzuetara ba, zenbat, ez da? Eta orain izan behar dudana da, ja, irizpide hauek sartuta daudela gure egunekotasunean. Adibidez, BEASek urtean aztertzen ditu 1000 proiektu, Bizkaiko 1000 proiektu. Edo zein herrietakoak, nazioartekotzearen inguruan, berrikuntzaren inguruan, kooperazioaren inguruan, enpresa berrien sorreraren inguruan, eta orain proiektu honi esker, edo proiektu hau dela eta, ba, kapaz gara esateko zenbat proiektu diren, ez dakiz zenbat, ez dakiz eskualdeko, edo ze herriko, zenbat diru joan den leku bakoitzera, hori komparatibamente adierazle batzukin, bueno, onargarria den edo ez, zergatik ez garen heltzen herrialde herri bakoitzera. Nola hobetu gure lana beraz agenteekin. Bueno, baita ere suposatzen ari da gure egunerokotasunean aldaketa importante bat. Bueno, datu pila bat. Eta hau, erronkak. Osa, daukagu ja zonalde bakoitzean erronka konkretuak. Bertako enpresa sareak lehiakorragoa izateko bidean lagunduko digutenak. Baina berriro bueltatzen naiz lehengo ideiara, da prozesu bat, hasiera baino ez da. Nik uste dut hemen importanteana da ideia. Barneratzea, batez ere, ba, eskualdez gaindi lan egiten dugun eragileon partetik, orekak daukan garrantzia prozesu bezala ulertzea eta barneratzea tokian tokiko eragileekin lan egin behar dela horretarako. Ez daukat azti gehiagorik, ez da? Bueno, ba... Eskerrik asko.